Ure errekakoa eskuik askoita edaten gindun, zeun eukizak, Etxean aukiz, bueno, klaro, zuek errekea aukizen duen. Bai, eukien duen, grifo atzean, urutzaz, Bai. Hori memorien dekoto. Ze beso baserri baten izan ongo, Hori esan gure dutzu, beste baserri betuten ondino. Ez eren okiko horik. Eta zein izeten zan, ze itxurrire edo joten ziren uretan, zuone ingegun? Bai, zainun biturri izatotzen. Zainune, Lengo baserri izan duzune. Iturri beton zanparak eta gure hona eta freskoa eta... Eta ara bere joaten zinen zu Hene gaztean azela bai, karrak eta 5 minutu arru beltia, Eta ze non ekarten zen duen? Bueno, kantintxu eta onzin kantinek eta, kantin txikitsu betea zuretan, eta zera torte peldu itezan ure, eta beroa igual 30 grados da, aitek eta make, karri ure atzera, karrak uretan, freskoa onzan, urte nituen, manental bat izan, urte eta hoen, poso bat izan eta gan eskaituen, mental bat. Eta handik Bai gure, hola gurik, bueno, solan beka arrazoin, bai, ez da izelangoa dan, ez da izelangoa dan, haremuko ez. Bai.